Lehenengo hiru apaldiak Matinek kantatuak eta Iardespena lau apalditan Salvadorrena. Oraintxe gaia etorri baitzait hemen eri bat batera, hala beharrez nere semea iluan naiz Parisera. Baina aitaren esan hau beti hartu behauk bihotzera. Urte batzuek hor pasatare etorri behauk etxera. Nik bazakiat hiez aizela Parisa joana gogotik, pena haundia huen partitzia aita eta amaren ondotik. Bainan bizitzeko gizonak asko ikusi behartik, ire bihotza behin ez urrundu ikotoi eskualerritik. Herri txikitik partitua haiz Parise herri haundira, aita eta ma hare txetikan hor zaudekiri begira. Urte batzuek hor pasatare Parisen itzulta bira, aita mengana etorra dita lehenbailen eskualerrira. Matin zu atzo arte irriaren giltza, gaur euskal mingainetan kurri zabiltza. Ispiritua duzu argita zorrotza, jendartean omore pizzaraz legaitza, gainerako gauza ginaukazun hotza, zure nigarrotza ginuen arrotza. Atzo ikusi dugu zure bihotza. Matin ni ere nauzu nahi gabean lagun, nola biek semeak urrun ditugun. Jainkoak berak daki norgaren hobendun, ala gu hauren faltaz urrundu zauzkigun. Hola gauta egun, egon gabe ilun, aztertu dezagun, joan aintzin hoin urrun. Hartze zuten laguntzik eman diegun.
Ez dezagun eduki horren bertze dolu, semeak itzuliko baitzera uzkigu. Herria ez usteko oin bertzea holku, gure kantaldietan emanik badugu. Uda eta negu euskal semer oiu egin diotegu zer medikuak gu. Gaitza etxean sartzen balitzera uku. Euskal haurrak etxetik urrun joaitea, da mendeak dakarren ezinbestea. Jakinik baduela zorion partea, hura ezin bilatuz dabila gaztea. Gure gizartea, herria etxea, semetaz ustea, zer gauza tristea. Urrik altzak izkigu jainko maitea, altzak izkigu jainko maitea.